Hakuna Matata. Izan zoriontsu. Ongi etorri Leoi erregearen musikalera. Iritsi da egun handia. Duela hilabete batzuk hasitako prestaketek, gaur ikusiko dute argia. Prozesu honetan guztian, bidaia lagun ugari izan ditugu. Ez ditugu banan-banan izendatuko. Ez dugulako inorretaz ahaztu nahi, baina asko izan dira laguntza eman digutenak. Maila desberdinetako ikasleak, irakasleak, familiartekoak, lagunak, denei eskerrik asko. Beste hitzik ez dugu zuentzat. Baina eskerrik beroenak hor atzean dagoen ikasle taldeari eman behar zaizkio. Profesionalak ez izan arren, era bateko profesionaltasuna agertu dutelako DBH bateko ikasle hauek. Sormena, gorputza adierazpena, errespetua, ardura, ahozko adierazpena, eta beste hainbat gaitasun landu dituzte prozesu honetan guztian, eta nota bikaina lortu ere bai. Ez gara gehiago luzatuko. Ikasleak urduri eta era berean irrikitan daude zuei emanaldi politau aurkezteko. Beraz, goza dezazuela eta has dadila ikuskizuna. Hakuna Matata. Hakuna iritsi ginen egunetik, eguzkizpiek itxuturik. Mundu asko dago zenbat egiteko, gehiago aldena baino. Asko egiteko topatzeko, topatu litekena baino. Desberdintasunik ez eguzkipean, batera urruneraino. Hau da bizitza, mugitzen gaituna, minean bailentzen, da maitasuna. Norbere lekua aurkitzen gabiltza, zirkulu bat, hau da bizitza. Egun sentia,
Rafikik berri ona adierazten du, eta kantarekin bat animalia guztiak dantzan, jaiotza ospatzera hurbiltzen dira. Hau da bizitza, mugitzen gaituna, minean gailentzen, da maitasuna, norbere lekua, aurkitzen gabiltza, zirkulu bat, hau da bizitza. Pues va el micro. A mí sí. Cállate, cállate. A mí no. Porque lo van a activar ahora. Ah, vale, vale. Hostia, creo que dan hoy. Egun handia da guztientzako, baina ez denentzat. Eskar, Mufasaren anaia maltzurra zelatan egon da urrunetik. Ez du ospakizunetan parte hartu. Ez baitu, etorkizunean Simba errege ikusi nahi. Tronua beretzat nahi du, eta edozer gauza egingo du hori lortzeko. Baina oraindik ez, une egokiaren zain dago. Bizitza ez da justua ez da. Eta ni ez naiz inoiz errege izango. Eta zuk ez duzu berriro ere egun argitzen ikusiko. Ha, ha, ha! Esan zizun zure amak esan janariarekin ez jolasteko? Zer nahi duzu orain? Esan behar dizun Mufasa erregea onuntza datorrela. Espero dut aizaki ona izatea ekitaldian ez egoteagatik. Zazu, amaiketak hori gabe utzi nauzu. Hori baino gehiago galduko duzu erregeak zurekin amaitzen duenean. Esan behar dizut oso haserre datorrela. Beldurrak airean nago! Mesez Eskar, ez begiratu horrela. Askatu, Eskar! Ara, nire anai maitea jetxi da eta herrikidekin ahasteko. Sarabiketanik ez zaitugu ikusi Simbaren aurkezpenean. Gaur zen, haze pena, ez dakin nun daukadan burua. Bai, baina oso espistatu izan arren, erregearen anaia bezala zure egitekoak lehenengo lerroan egota zen. Lehenengo lerroan egongo nintzen, iez jositako pelota hori jaio zen arte. Iez jositako pelotari nire sema da, eta zure etorkizuneko erregea. Agurak entzaiatu beharko ditut. Nire bizkarik ez eman, Eskar? Ez Mufasa, zuk ez diazu nire eman behar. Nizirikatzen ari zara? Lasai, lasai. Zer egingo dut berarekin? Nik astindu bat eman eta alfombra bat egingo nuke. Tranquilo.
Simba oso pozik dago egunen batean bera aita Mufasak erakutsi dizkion lurralde guztien errege berria izango delako. Aita, benetan lurralde guztien herri izango naiz. Bai, seme maitea. Eta urrunean ikusten diren lurralde beltzaietakoak ere bai. Simba, ez da pentsaturi itzalgune haietara inguratzea, bertan jenak bizi dira eta oso arriskutsua da bertan egotea. Simba ez da jabetzen lekurrun eta ilunaietara inguratzeak dakarkien arriskuaz. Aita semen elkarrizketara zazu inguratu eta hiena maltzur eta zitalak gerturatzen ari direla jakinarazi die. Hori ikusitakoan Mufasa berehalako batean irten eta Simbari bertan geratzeko eskatu dio, bere semeku Juna arriskutik atutzi nahi duelako. Ezin du sekula ezer egin, hau aspergarria da. Lasai Simba, erregea bihurtzen zarenean izango dituzu zereginak, orain lasai eta gozatu. Simba aurrera etzatzera dabilela bere osaba eskarrekin egin du topo. Eskarrek urrunean ikusten diren lurralde arriskutsuak erakutsi dizkio, baina Simbak esan dio beraitak ez diola bertara inguratzen uzten. Bai, hobe duzu, bertara bakarrik ausartak inguratzen dira. Zer esan nahi duzuz, ni ez naizela ausarta. Simba alai dabil, baina zazuk behin eta berriro errepikatzen dio ez joateko inondik ere lurralde hartara. Ikusiko duzu zazu, loiergea izango naiz. Seen a king of beasts with quite so little hair. I'm gonna be the main event, like the king was before. I'm brushing up, I'm looking down, I'm working on my roar. Thus far, rather an inspiring thing. Oh, I just can't wait to be king. You've rather a long way to go yet, master, if you think. No one's saying do this. Now when I said that, No one's saying be there. what? No one's saying stop that. What you don't No one's saying realize. see here. Now see here. Free to run around all day. Well, that's definitely out. Free to do it all my way. I think it's time that you and I arranged a heart-to-heart. Kings don't need advice from little hornbills for a start. If this is where the monarchy is headed, count me out. Out of service, out of Africa, I wouldn't hang about. This child is getting wildly out of way.
Lurraldean postasuna da nagusi, baina ez da inor jabetu Eskar bere plan maltzurra gauzatzekotan dela. 3 hiena zitaren laguntzarekin tronua lortzeko bere anaia Mufasa hil nahi du. Mufasa, Simba arriskuan dago! Bere semea salbatu nahian, uxaldiak harrapatu eta 100 animalienan kartean hil egin da. Simba txikiak errudun sentitu eta nekeak jota loak hartu du. Oianean erdi galdurik dabilela, Timon eta Pumbarekin egingo du topo. Hauek izango dira bere familia aurrerantzean, eta bizitzarako filosofia berri bat erakutsiko diote. Alde berri! Putreak izutzea izugarri gustatzen zait. Ei, Timon, begira zer topatu dudan. Oraindik ere bizirik dagoela uste dut. Ea zer dagoen hemen. Pumba, mesedez! Lehoi bat! Tira, guazen! Lehitxo bat besterik ez da. Ze politxa, ez dugu hemen bakarrik utziko. Lehoi bat da, lehoieku bezalako tipa jan egiten dituzte, tira, guazen! Hain da txikia. Baina hasiko da! Eta gure alde jartzen bada? Inoiz entzun dudan tontakeririk handiena da hori. Gure alde jartzen bada, Ei, zer gertatuko litzateke gure alde jarriko balitz? Ondoz pentsatuz gero ez da ideia txarra. Bitxo! Ui! Ei, mutiko, ongi zaude? Baiet uste dut. Nora zoaz? Inora ez. Nondik zatoz? Berdin dio, ezin dut ara bueltatu. Oso ondo bezalako beste marginatu bat. Eta zer egin dezu? Berdin dio, ezin dut ara bueltatu. Berdin dio, ez zaigu bater inporta.
Zerbaitetan laguntzerik nahi duzu? Ez, pentsatu ez bakizu zer gertatu den. Horrelakoetan, iraganean utzi bar dela esaten du Timonek. Bizitzan egoera zailak izaten ditugu eta aldatzeko ezin da ezer egin, ezta? Bai, egia. Ez, gezurra, mundua zure kontra jartzen denean munduaren kontra jartzea da egokiena. Hori ez da nire irakatsi didatena. Hori ez da nire irakatsi didatena, esan nirekin batera. Hakuna Matata, bizi eta bizitzen utzi. Hakuna Matata, bizita zoriontsu izan. Inolako arazo, ez dizu sufriarazi. Errazena da, esatea. Hakuna Matata. Hakuna Matata? Bai, hori da gure esaera. Ze esaera? Ez ere ez dizut esan. Baldak izu mutil, bitz horiek zure arazo guztiak konponduko dituzte. Hori da, begiratu pumba esaterako. Oso txikia zenean, Oso txikia nintzenean. oso polita. Eskerrik asko. Atxarra zuen eta jendeak ingurutik alde egin nahi zuen. Arima sensible bat dago nire azallatzetan. Lagun fidel bat ez izateak mindu ninduen. Haze nolako mina, Zer nolakoa, ikaragarria, bai handia. eta oso triste jarri nintzen. Pumba lasai, umeak daude hemen eta isilik. Hakuna Matata, zein polita bizi. Hakuna Matata, zoriontsu izan. Inolako arazo ezin duzu fiarazi. Errazena da, esatea. Hakuna Matata. Ongi etorri Simba, gure bizileku txirora. Hemen bizi zarete? Nahi dugun lekuan bizi gara. Bai, eta nahi dugun bezala bizi gara. Zoragarria da. Haze nolako gozea. Baita nik ere, zebra oso bat jango nuke. Amaitu zaizkigu zebrak. Antilopeak badaude. Ez. Errinozeronteak? Ez da, begira mutil, gurekin bizi bazara gu bezala jango duzu. Adibidez, honek leku ederra dirudi janaria ateratzeko. Baina zer da hori? Zizare bat. Buah, baina zer nolako nazka? Ederra, oilo zaporea du. Likatsua baina gozoa. Jatera bituta ez gauden kutixiak dira. Ikasiko duzu zapore hartzen. Bai, hau da bizitza ona, araurik eta bete beharrik gabekoak. Hartu lasai. Ongi da, Hakuna Matata. Likatsua baina gozoa. Errazena da, esatea. Hakuna Matata, Hakuna Matata, Hakuna Matata. Hakuna Matata. Una cosa no. Bitartean, Mufasa erregaren hileta egunean, Eskar maltzurrak tronoa beretzat hartu du, eta garai berri baten hasiera iragarri du.
gosea eta iluntasuna ekarriko dituen garaia heldu da. Urte latzak izango dira. I never thought hyenas essential. They're crude and unspeakably plain. But maybe they've a glimmer of potential if allied to my vision and brain. I know that your powers of retention are as wet as a warthog's backside. But thick as you are, pay attention. My words are a matter of pride. It's clear from your vacant expression the lights are not all on upstairs. But we're talking kings and successions. You won't get a sniff without me! Prepare for the coup of the century! Be prepared for the murkiest scam! Meticulous planning, tenacity spanning, decades of denial. Deceive me while I'll be king undisputed, respected, saluted, and seen for the wonder I am! Yes, my teeth and ambitions are bad. Be prepared. Yes, our teeth and ambitions are bad. Be prepared. Away.
Gorde hau. Almudena aldaten behar naiz. Yo tengo la de Gorka. Que me ha tocado la mía. Goiz batean oianean zebiltzala, Nala? Simba! Timon Pumba, etorri hona mesedez, laguntxo bat orkestuko nahi dizuet. Lasai, lasai. Nala, Timon eta Pumba, Nala. Lagunak zaretela, Pumba jateko irrikitan zegoen eta... Simba, ez dakizu zein egoera latzgarria bizitzen ari garen gure lurraldean. Zer gertatzen da ba? Dena erabat suntsituta dago, Eskar eta Jenek dena handatu dute. Animaliak gozez daude izututa ezkutatuta, tristura da nagusi. Simba, mesedez itzuli, zure aitaren tronu hartu behar duzu, tronu hori zurea da. Ez dakit egia esaten ari zaren, nola da posible hori? Arrazoi du Nalak, Simba, egoera tamalgarri bat daukagu, izuni mesedez, zugan konfiantza guztia daukagu. Eskar, animali guztiak akabatzen ari da. Gogoratu zure aitak egindako lan guztiaz. Zuk bide hori jarraituen behar duzu. Bai, Simba, mesedez. Ados, itzuli egingo naiz. There's a calm surrender to the rush of day, when the heat of a rolling wind can be turned away. An enchanted moment, and it sees me through. It's enough for this restless warrior just to be with you. And can you feel the love tonight? It is where we are. It's enough for this wide-eyed wanderer that we got this far.
Kita. Azkar doa Simba bere erreinura, eta iristen denean bere begiz ikusten du Eskar eta hienek bere aitaren erreinu eder eta emankorra basamortu ilun batean bihurtu dutela. Haserre Eskarren bila doa. Eskar denak engainatzen saiatzen da, eta bere ilobaren ondoan dagoenean, harro aitortzen dio bere aita ere horrelaxe hil zuela. Simba haserre bere gainera salto egin eta borroka egiten dute. Simba da garaile, baina ez du Eskar hilko, jenak arduratuko dira horretaz. Bete da hortaz bizi zikloa. Bere aitaren tronua berreskuratu du. Simba nalarekin ezkonduko da, eta oinardeko berria aurkeztuko die denei. Kiara txikia. Garai onak bueltatu dira erreinura. Berriz hasi da bizi zikloa. No te pases por abajo, que tengo el micro. Pusa
favor. Je les baba, si le voleva, quando si se baba.